Baina, bai, jongo naizela, seguru. Bai, ez dakar inungo dudarik. Ze gomendatuko zinioke Bakarne horrelako bidaia bat egin nahi duen horreiti? Aurre ikuspegirik gabe jutia, burua irikia, esan nahi dute beti entzun dugu, ikusi dugu, susmoak ditugu, susmo horiek eta danak usteko, eta usteko, gertai di, egunerokotasunari, eta libre izateko, sentitzeko, ikusteko, eta esperimentatzeko. Eta beti jarrera honakin bali mazoaz, munduak eta bizitzak kriston sorpresak emate dizkizu, eta horrelako toki batean gehiago. Xume, lasai, eta natural. Ikasi eta ikusteko gogoakin. Eta izaten da, normalian, zoragarria. Kontrara, zerretzen nioke gomendatuko? Etxean gelitzea. Bai, abenturari eustea. Bueno, hori, kontu zibiltzeko helikadurakin, urakin, eta horrelako gozekin, iden geharrapatu nun, azkeneko momentuan. Baina, esan nahi, horrelako gozatxoak beti pasatzen dira. Hemen ere, zerbaitek ez badizu honik egiten, meikuta jutezea, eta jazta. Hori, botikin txiki baten amateko, eta hori, lasai ibiltzeko, eta gaina azkenean gero, urakin eta kontu ibiltzeko horrelako gozekin, ez daukagulako gure gorputza agian, oitxurari gabe daukagulako horretara, baina besterik ez, Memoria ariketa handia ez duzu egin barri izan ez? Orain niretzako bidaia hau kontatzeko txuleta eukitzen dezu normalean ez? Eguneroko idazten dezu horrelako bidaia bat egitean? Bai, egia nik berez daukat egunerokotasun hortan, eti bidaiatzen detenean, bestela gauza galdu iten dut, edaztu intzaizkit, eta orduan detailetxoak idatziten ditut, orduan egunero nire burua bertzen dut, idaztera pixka bat, eta egunero ez bali bada, bi egunetatik amein ez. Baina, eta zukirekin gelitu nintzania, pixka bat hau jorratzeko eta buelta bat eman egin berriz ere, eta karo, barruak mugitzen dizkizu, ze gauz asko oso azalekoa dira, eta, gauz asko goratu zizkizkidan, eta gauz asko etorri zizkidan burura, igual horraztuta zenitunak ez, eta detalitxoak, eta gaita esan, parrez eraitu nintzen, eta, malkoren bat ere bota nori irakurtzeakoa, baina bai. Gero polita izaten da, zeatik, gauza horiek horrelitzen zizkizu ez, eta beti irako dira, argazkia dian bezala. Baina, argazki bakoitzak ere historia daka, baina azkenean egunerokotasunean eta eguneroko irakurtzen dezunean, bida egun honetan ze pasatzeiten. Bida izan zen gauza, eta bida honek zeintzun, eta bestia, ez? Tori idatzia izateak, gustatzen zait, nahi adibidez horrek emategi puntu bat. Eta gainera polita izan bardu ez, ustez errutinaren parte den eguneko momentu bat deskribatu, eta handik ez dakitzen bat urtera baten irakurri, eta zora ipizten dizula ikustea. Bai, ze berriro bizi dizu. Eske gogoratzen ez, nola izan zen momentua, nun eta orain, ez? Eta gainaz, egunerokoa, rutina bat, baina eske egunero desberdinak dira egunak. Eske irutu ere berdinak diala, danak ziaro desberdinak dira, eta beti dago zerbait berexia, eta hori da idazten dezuna. Egunean gozaldu detetak izaret, hori ez duzu jartzen. Gertatzen zaizkizun gauza politak, edo ezain politak, edo txusiagoak, edo gertutasunekoak, edo emozionanteagoak, edo tristuegoak, ez? Hori dira idazten dituzunak. Orduan, gero irakurketa hartzen dezunean irakurketa hori egiteko, orduan, bizi dituzu berriz, ze momentua. Eta hau nola pasan, eta hemen zer egin ez? Horrelakoak etortzen dira, eta gozada da. Bidaia bakoitzeko eguneroko bat? Bai. Wow, zenbat eguneroko dituzu? Batzu badazkat, bai, zerkan batzu bidaia batzuk luzeagoa dira bestea baino, bai, hola, pixka bat atzerrera joten naizenean zerbait berexiagoa egitea, bai, oitxura badet hori iteko, eta uste oitxura politia dala. Batzutan marrazkia bakarri dira, Edo esaldiak, eta beste batzutan txapa batzuk, barrenak ustutzekoak. Bai, idatziz, bai. Liburutegi bat, daukazu, apalategi bat apartekoa zure etxean gordeta eguneroko hau entzat guztintzat. Ez, gainaz duzkat armario batean gordeta. Bai, egia, ez duzkatola begibistan, gordeta daude. Zuk nahi dezunerako ez, Juan, armairoa iriki, eta antxe nahi duzun bidaia gogoan hartzeko. Bai, eta gainaz, baditu lagunak, oparitzen dizkiatenak kuadernontxuak, edo liburuskak, edo idazteko diario editako batzuk, berexiagoa ikuste dituztenak, bakar zuretzat urrengo bidairako. Eta holako asko dauzkat, lagunak oparitutakoak, gero erabili ditutenak, eguneroko idazteko. Nahi badezu, urrengo batean joango gara zure etxera Bakarne, eta erakutsi nun dagoen armarioa, eta handikan eguneroko bat hartu, eta berriro emango dizkiogu bueltak beste bidaia bati, eta mikrofona aurra nahi baduzu kontatu, gu hementxe izango gea, belarri prestentzuteko. Ekizu nonen bizi naizen, eta armario erakutsiko izutu zein dan, zegelatako armarioa dan, eta nahi dezunean, ni desiatzen, eta zoragarri, eta oso gustora gainera. Mila esker Bakarne Tailandian bizi izandakoak, batzuk gaziak eta besteak gozoak, baina denak erakusteagatikan.
zuedi, bai, momentu txo emateagatik, eta esate izuet, oso momentu politak izaten dira, eta bidaiatu behar da, mundua ikusi behar da, eta munduak ikusiz asko ikasten da. Ez munduari bakarrik begira, baizik eta bakoitzak bere buruari begira ere. Zele sailak inoiz ez, sopan etzan da ez banago. Inoiz ez, kapitulu berririk ez maiteaz badago. Zatoz Euskaltelera eta orain Netflix eta Prime ere emango dizkizugu. Haze gogoa inoiz erabiliko ez duzun urrengoa zer den jakiteko. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Por el problema vasco entre años 60 y la actualidad se ha detenido en el País Vasco, en Navarra también, a unas 20.000 personas. De las 20.000 hay noticia con algún nivel de detalle, no voy a decir 10.000, pero casi. 10.000 torturas. Sí, de gente que incluso ahora no tiene ganas de hablar del asunto. Bueno, eta lehenengo galdera inberizut, zuk sekula denuntziatu duzu tortura? Ez. Bigarren egunez jarraian Arabako eta Nafarroako nekazariek euren traktoreak atera dituzte herrigunetara nekazaritza sektorearen egoera jasanezina dela salatzeko. Hala nola, nekazaritza politika bateratua malgutzeak sigitzen dute. Ekoizpen prezioak bermatzea, merkataritza askeko akordioen negoziazioak etetea edo burokrazia arintzea dira eskari nagusia. Arratsaldeon, Arabatik nola doa nekazarien protesta, Neurresti? Gaurkoan 600 nekazari inguru bildu dira Gasteizen traktoren protestan, nekazariek beraien egoera larria salatu nahi izan dute, burokraziaren aurka eta sektoreak duen garrantzia adiraziz. Bidasoaren beste aldean, hizkuntza gutxituetan ikasteko eskubidea aldarrekatu dute ikaslek Parisen. Dokumentazioa prestatu dugu, gehien bat, ipatzeko gure hizkuntza hil zurian dela, ala ere, gerozta gutxiago publikoan, espazio publikoetan erabiltzen dela, eta manera bat izan dela espazio publikoan erabiltza, azterketak euskaraz, bezuki emaiten duela behar den prestigioa, lehen urratz bat dela prestigioa emaiteko hizkuntzari, eta horrek albidetuko duela, gehiago erabiltzea publikoki gure hizkuntza. Berriro gertatu da, preso bat hilda aurkitu zuten atzo goizean, Zabaiako kartzelan 2 urtean 3. Eusko Jaurlaritzako Justizia Sailak baieztatu duenez arrazoi naturalengatik hil izanaren zantzuak daude. Halere, oraindik autopsiaren emaitzen zain daude. Ez dute hildakoaren inguruko bestelako informaziorik eman. Atzo Donostian egin zuten bezala, gaur sortuk etxebizitza larrialdia salatzeko agerraldia egin du Bilbon. Gure etxetatik eta gure hirietatik botatzen gaituzte. Etxebizitzarekin espekulatzen ari dira. Kezkagarria da Bizkaitarrok gure soldataren erdia beheratu behar dugula alokairua ordaintzera. Eta alokairu hori azkenengo urtean 5% igo da. Hipoteka kuotak ere izugarri igo dira, banketzeak beraien irabazi historikoak ospatzen duten bitartean. Hau ez da bakarrik merkatu libraren arazo bat. EAJ eta PSeren etxebizitza politika ere honen erantzulea da. Neurri urgenteak behar ditugu. Bilbo eta bere ingurua eremu tentzionatua izendatu behar dira. Alokairuen prezioak mugatu egin behar dira, etxebizitza turistikoak ere. Emakunde saria jaso du Maria Zulanda idazle errenteriarrak literaturaren bidez berdintasunari egindako ekarpenagatik. Egotea, ze gertatzen da, nun dago gure lekua, gure duintasuna emakume bezala, defenditu, lortu deguna, aurrera jo, gauza guzti horiek ez? Maria Zulandaren obra askok badute zer irakatsi, ez bakarrik haur eta gaztetxoei.
kontu eta istorio miresgarri beteta daude, baina egunerokoan helduok erabile genitzakeen mezu eta ikaskuntzak ere gordetzen dituzte. Estereotipo sexistatik urrun dauden erreferentziasko pertsonaiez hornitu duelako euskarazko literatura korpusa. Protagonistei askatasun eta autonomia aukera berriak zabaldu dizkielako. Literaturak beste gauza askoren artean mundu hobe eta justuago bat imaginatzeko aukera ematen digu. Baita munduan gertatzen diren bidegabekeriak salatzeko ere. Ongi etorri Zazpiretako buletinera, tokiko hizkuntzetako ikasleek haien eskubideak defendatuko dituzte Frantziar Legebiltzarrean. Hizkuntza gutxituen aldeko kolektibo baten baitan bildurik, tokiko hizkuntzetako lizeoetako ikasleak Parisen izango dira, otsailaren 7 haien hizkuntza eskubideak defendatu asmoz. Argumentazioa prestatu dugu, gehien bat, ipatzeko gure hizkuntza hil zorian dela, ala ere, gerozta gutxiago publikoan, espazio publikoetan erabiltzen dela, eta manera bat izan dela espazio publikoan erabiltzea, azterketak euskaraz, rezuki emaiten duela behar den prestigioa, lehen urratz bat dela prestigioa emaiteko hizkuntzari, eta horrek albidetuko duela, gehiago erabiltzea publikoki gure hizkuntza. Aldaketa baten zain behar duguna orain, jada aspertuak gira, aize bordela Parisen, ikastola, utzi bakean. Hezkuntzan jarraituz gazteok batxilergoko 2. urtean erabaki garrantzitsu bat hartu behar izaten dugu. Zer ikasiko dugu batxilergoa bukatzean? Zer diote gazteek unibertsitatean ikastearen inguruan? Ikusi. Ni uste dut ezetz, eduki aldituzu beste ikasketa mota bak, grado medio, horregatik. Eta uste dut gaur egun daudela hainbat gauza ikasteko, eta ez, nire ustez ez. Ni berarekin ados nago, kasu askotan, bukatzen duzu unibertsitatea, eta agian ez duzu zure gustuko lan bat aurkitzen edo horrelakoa, baina ikasten baduzu FP edo horrela, harinago hasten zara lan egiten. Ez, nik uste beste ikasketa bat bai balizkoa dela. Bai, nire ustez bai, baina ez da garrantzitsuena. Azkenean da, zu nahi duzuna egin, zure gustokoena, eta unibertsitatean badago adibidez karrera edo zuk egin nahi duzun zerbait, hori egin. Uste dut bai oso garrantzitsua dela gizartean, unibertsitateko ikasketak egitea zen eta lana bilatzen duzunean, enpresak asko fijatzen dira ze motatako ikaskuntzak egin dituzu. Nire ustez gaur egun balio gehiago ematen zaio, uste dut hori aldatzen ari dela eta aldatu behar du, baina gaur egun bai uste dut esaten duzu unibertsitatea titulo bat du eta da como wow. Eta esaten duzu goi mailako bat du eta da, bueno. Osa, nire ustez jendea hobeto ikusten du, baina ez luke horrela izan behar. Bai, hobeto dauz ikusitze, baina ikuste bardin ikasketako kintze bardintzen unibertsitateko dan edo FP-ak. Osa, ondo dauzela bizek. Bai, nire kasuan batxilergoan askoz gehiago hitz egin ziguten karrerei buruz, oimaiako ziklei buruz. Hego Euskal Herrian landare zorriak topatu dituzte 5 eskolatan zerbitzatutako janarian. Arazoak izan dira 5 eskoletan emandako jangela zerbitzuan. Herenegun, landare zorriak agertu ziren gutxienez 3 ikastetxeetan zerbitzatutako janarian. Andoaingo Aundarreta, Debako Luzaro eta Sasopelako Zipirine eskoletan. Auzolan Catering enpresak zerbitzatutako azalorean topatu zituzten somorroak.
Auzolanen arabera, beste 2 eskoletan ere izan dute arazoa. Ondorreta eskola publikoan jangela zerbitzu ematen duen enpresa aldatu zuten herenegun. Auzolan hasi da berriz horretan. Zeronion Catering enpresarekin izandako arazoak direla eta. Leitzaran ikastetxeko ikasleak erean jan dute, eta langile batek adierazi duenez, azalore pakete batean somorro asko topatu zituzten. Langilearen arabera, plateretan somorroak atzeman zituztenean platerak kendu eta azalore paketeak erretiratu zituzten. Haren hitzetan, ez ziren arrak, baizik antenak eta hankatxoak zituzten somorroak. Hain zuzen ere, besteak beste janarian arrak agertu zirelako eten zuen Eusko Jaurlaritzak Zerunionekin zuen hitzarmena. Asteon izandakoak ez dira jangeletan azkenaldian egon diren arazo bakarrak. Zerunion enpresaren janarian ere kalitate arazoak antzeman zituzten urte amaieran. Janarian arrak aurkitu zituztelako. Urtarrilean iragarri zuen Eusko Jaurlaritzaren hezkuntza sailak otsailaren 5ean Zerunionek zerbitzu hori emateari utziko ziola. Preso bat hilda Zabaiako kartzelan, ez dute hildakoaren inguruko bestelako informaziorik eman, baina Eusko Jaurlaritzaren arabera litekena da arrazoi naturalengatik hil izana. Bidasoa zeharkatzeko aukera besterik ez dute izaten migratzaile askok bidean bizia galtzeko arriskua hartuz. Bada bidean hil direnak omendu dituzte hainbat herritarrek. Polizia eta militar marrokarek, baita espainolek ere. Melilla Marokoko mugan den espainolen klabea da. Aldiro, auzitegiek xuritu dituzte poliziak eta militarrak inongo krimerik etzela izan argudiatuz. Hirigintzan Donostian Uliako auzoko elkarteak 3. errekurtsoa jarri badu ere, Eneko Goi alkateak esan du Gros eta Ulia auzo artean dauden Manteo eta Zemoria parketan eraiki nahi duten Basque Culinary Centerreko egoitza berria aurrera jarraituko duela. Uliako auzo elkarteak beste helegite judizial bat jarri du Manteon gastronomia open ekosistemen eraikitzaren aurka. Basque Culinary Centerrek Donostian izango duen 2. zentroa eraikitzaren aurka jartzen duen 3. demandada dagoeneko. Aurretik Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiari eskatuta zioten okendo aldeko plan berezia baliogabetzeko eta obra lizentziaren aurkako errekurtsoa jarrita zuten. Azken demanda honek gaitzetxe egiten du Basque Culinary Centerren fundazioari zuzenean Manteoko lurzatearen erabilera pribatiboa emate 75 urterako. Udalak bere garaian 3.835 metro karratuko partzela horren zuzeneko administrazio emakide justifikatu zien Basque Culinary Centerri. Fundazioa irabazi asmorik gabeko erakundea onura publikotza deklaratua delako, eta aukera hori administrazio publikoen ondareari buruzko artikulu batean dago jasota. Bada Uliako auzo elkartea jarritako 3. helegitaren inguruan galdetu diote kazetariek Eneko Goia Donostiako alkateari, gobernu batzarraren osteko prentsaurrekoan. Eta Goiak dio 3. auzo errekurtsoak ez duela gastronomia open ekosistem proiektua geldiaraziko, ez da udalaren jarduera ere. Alkatea gaineratu duenez ez da osoiko udalaren jokabidan baliabidekin topo egitea, baina ez du udalaren jarduera geldiaraziko. Gaineratu du Manteoren lagapena udalak Miramonen egin zuenaren berdina dela, eta zerbitzu juridikoen nahitaezko txosten positibo guztiak dituela. Ildo horretan bermatu nahi izan du batzuk kokapenarekin ados ez egoteak ez duela eraginek. Kroseko partzelak Miramongo partzelaren izera bera omen du, eta beraz 2. lagapen hori haren baldintza berberetan eginda.
Era berean esan du espero duela kasu honetan ere zuzenbidearen araberako udal jarduera bat aurrera eman izana. Araban, Uaga Arabako nekazarien elkarteak enpresa fotovoltaikoek lurrak bereganatzeko erabiltzen dituzten teknikak salatu ditu. Mikel Klaber. Uagako kideek Gasteizko kaleak traktoreekin betetzen zituzten bitartean, elkarteak egindako salaketako batzuk Arabako batzar nagusietara ailegatu dira. Enpresa fotovoltaikoek lurrak bereganatzeko erabiltzen dituzten teknika oldakorrei buruzko salaketa hain zuzen. Pasaden urtarrilean batzar nagusietan egindako agerraldian, Uagako lehendakaria den Edurne Basterrak solaria bezalako enpresek lurren jabeak mehatxatzen dituztela salatu zuen eta horrelako proiektuak nekazaritza baliorik gabeko lurretara bideratzea eskatu zuen. Euskal Herria Bilduk salaketa berea egin du eta energia berriztagarriak nola ezarriko diren zehaztuko duen araudian sakontzea eskatu du. Era berean laborariek lantzen dituzten lurren jabeak izan behar direla aldarrikatu dute. Izan ere, lursailen 60% alokatutako lurrak dira. Gure ustez ezin dena gertatu da lurra lantzen dutenek lurren jabeak ez izatea. Eta hori diputazionek sustatu duen politika batzuen ondorio da. Ezin da gertatu baserritarrei eta euren lanekin bizitza duin bat ateratzeko adina heltzen ezaien bitartean, kontsumitzaileok inoiz baino garestiago produktuak erostea. Eta zein da formula? Eskuhartze zuzena lurraldearen antolamenduan. Eskuhartze zuzena interes ekonomiko hutsak gailendu ez daitezen eta eskuhartze zuzena enpresa harraparien aurrean. Jasangarritasuna eta nekazaritza saileko foru diputatua den Amaia Barredok, bere aldetik, enpresek erabiltzen dituzten teknika oldarkorrak ofizialki salatzeko deia zabaldu du. Zentzu berean, alokatutako lurren ehunekoa gehiegizkoa dela onartu du. Irtenbide bat beharrezkoa dela adieraziz. Proiektuak nekazaritza baliorik gabeko lurretara bideratzeko lanean daudela baieztatu du ere. Vamos a seguir trabajando en interceder con las empresas para hacerlas entender que las prácticas que están utilizando no son apropiadas. Vamos a trabajar con las empresas fotovoltaicas en la localización de suelos o bien improductivos o bien de maniales para liberar suelo agrario y ocupar proyectos fotovoltaicos en esta tipología de suelos. Momentuan lantzen ari diren berriztagarrien lurralde plan sektoriala eta trantsizio energetikoari buruzko legea ere ekarri ditugu gora. Energia berriztagarrien edapena arautuko dutela baieztatuz. Eusko Jaurlaritzak jaso du jada tentsio handiko eremu izendatzeko lehen eskaera, Errenteriako udalarena. Errenteriako udala Jaurlaritzari eskatu dio errenteria etxebizitza merkatu tenkatuko eremu izendatzeko. Besteak beste alokairuaren prezioak arautzeko aukera emango du horrek. Eskaerarekin batera legeak eskatzen duen bezala diagnostiko zehatz eta 3 urteko plana aurkeztu dituzte, bizitoki larrialdiari neurri praktikoekin erantzuta helburu duena. Aizpea eta egialkateak esan du naiz eta errenterian azken 10 urteetan izandako biztanleri hazkundarekiko proportzionala izan den etxebizitza kopuruaren hazkundea badira hainbat faktore nolabait etxebizitzaren eskaintza tenkatu dutenak. Alde batetik gazten saldo positiboa dugula udalerri honetan, bestetik zahartze bat ematen ari dela gure herritarrena, gure herrikideena, eta gero bestetik aipatu nahiko nuke ere Donostiak nolabait eragiten duen presioa, ezta? Azpimarratu du Donostiako etxebizitzen garestitasunak ere eragiten duela, gazteak inguruko beste udalerri batzuetara joaten ari direlako, hala nola errenteriara. Egoera horren aurrean beharrezkotzaio du alkateak tresnak eta aleginak areagotzea etxebizitzaren esparruari heltzeko. Eta horra errenteria tentsiopeko eremu izendatzea mugarri izan daitekela ikusten dute. Testu inguru horretan gogoratu behar dugu abenduan Jaurlaritzak protokolo bat bidali ziela udalei. Tentsiopeko eremu izenda zitezken udalerrek jasotzen ziren bertan, baita horiek izapidetzeko jarraitu beharreko urratsak ere. Bada aitorpena jaso ahal izateko 2 irizpideak betetzen ditu errenteriak. Erosketa edo alokairu prezioaren igoera azkeneko 3 urteetan KPI akumulatua gehiru gainditzea, erosketa edo alokairu prezioaren igoerak. Udalaren kalkuluen arabera 17,2 igo da azken 5 urteetan alokairuaren hileko batez besteko prezioa. Eta beste irizpide garrantzitsua legeak berak jasotzen duena da nolabait inbertsio egin familia bakoitzak nolabait alokairua edo hipoteka ordaintzen egin beharreko inbertsioaren portzentaia 30%tik gorakoa izatea.
Errenteriaren kasuan kalkulatu da inbertsio hori 23%koa dela. Ildo horretan alokairuko etxebizitza publikoen parke handitzen jarraitu nahi dute, eta beraz aurre ikusten dute 1200 etxebizitza berri inguru sortzea, Jaurlaritzarekin elkarlanean. Gainontzean alokairu eskuragarria sustatzeko lanean arituko dira. Etxebizitza parkeari eta hiri berreuneratzeari buruzko jarduketa landuko dituzte. Prestazioen alokairu laguntzen eta kolektibo kalteberi laguntzen jarraituko dute, eta gobernantza eta koordinazio instituzionalarekin planen jasotako neurrin jarraipena egingo da. Behin aitorpena onartuta errenteria gune tentsionatua izango da datozen 3 urteetan, eta urtero deklaratuko da salbu eta deklarazioa eragin zuten inguruabarrak aldatzen badira. Politika gaiei helduz euskal presoen askapena eskatzeko eta Arnoseko burdinbidea okupatzeaz akusatuak diren 9 pertsonen epaiketa azkenean ekainaren 3an izango da. Euskal Herrian etxebizitza larrialdia dago sorturen irudiko eta hori salatzeko eta ikusarazteko ekintza bat egiten ari dira. Zenbait kide bi etxe jabe handik Donostian dituzten bi etxetan daude asteburutik. Bide beretik etxebizitza larrialdia salatzeko 3 mobilizazio ere egin dituzte. Sortuko ekintzaileek amaiera eman diete asteazken honetan Euskal Herria jasatzen ari den larrialdia ikustarazteko Donostian hasitako 3 ekintzari. Bilboko plaza biribilan dagoen Latrup ostatuaren fatzadan espekulazioa gelditu leloa zuen pankarta bat zabalduz. Gure etxetatik eta gure hirietatik botatzen gaituzte. Etxe bizitzarekin espekulatzen ari dira. Kezkagarria da bizkaitarrok gure soldataren erdia beheratu behar dugula alokairua ordaintzera. Eta alokairu hori azkenengo urtean 5% igo da. Hipoteka kuotak ere izugarri igo dira, banketzeak beraien irabazi historikoak ospatzen duten bitartean. Hau ez da bakarrik merkatu libraren arazo bat. Arazo EAJ eta PSeren etxe bizitza politika ere honen erantzulea da. Neurri urgenteak behar ditugu. Bilbo eta bere ingurua eremu tentzionatua izendatu behar dira. Alokairuen prezioak mugatu egin behar dira, etxe bizitza turistikoak ere. Alderdiak jakinarazi duenez, Gipuzkoako hiriburuan 2 etxe bizitza okupatu zituzten independentistak bertatik atera dira. Ordu erdi inguruz plazan bildu ondoren, dozenaka ekintzaile bildu dira eguerdian ostatuaren aurrean. Kartelak eramanez eta oinezkoei panfletoak banatuz. Aldi berean, beste talde batek pankarta handia zabaldu du fatzadan. 40 minutu baino gehiagoz, kontzentratuek etxe bizitzen egungo egoera salatu dute. Ekintza amaitzear zegoela, Ertzaintzaren 2 furgoneta agertu dira, eta pertsona bat identifikatu dute. Eskubidea! Etxebizitza! Eskubidea! Etxebizitza! Etxe hutsak alokairura bideratzeko neurri zehatzak hartu behar dira, eta etxebizitza turistikoen kontrol zorrotza ezarri behar da. Baina arazoa egiturazkoa da, eta beraz konponbideak ere egiturazkoa izan behar du. Horregatik, berehalako neurriez gain, epe ertainekoak ere ezinbestekoak dira. Aldaketa kultural bat sustatu behar dugu. Alokairua bultzatuz, bizi proiektu duin bat aurrera eramateko, alokairuan bizitzea alternatiba erreal eta segurua bilakatu behar dugu. Eta etxe bizitzen 30% gutxienez publikoa izan behar da. Eta hauek alokairura bideratuak izan behar dira. Niri gustatuko zaizkit gauza batzuk beste batzuk baino gehiago edo gutxiago, baino joko arauak errespetatu egiten ditut. Eta erakunde baten ardurak izan nahi dituen edonork jakin beharko duke joko arauak errespetatzea
derrigorrezkoa dela. Neri ez zait normala iruditzen, legez daukagun marko honen aurka horrela jardutea. Eskubidea! Etxebizitza! Eskubidea! Etxebizitza! Ekonomian bigarren egunez jarraian, Arabako eta Nafarroako nekazariek euren traktoreak atera dituzte herrigunetara, nekazaritza sektorearen egoera jasanezina dela salatzeko. Gerturatu gaitezen Arabara. UAGA sindikatuak bigarren eguneko deialdia deitu du asteleheneko protestak izandako arrakasta ikusita. Buesa Arenan bildu dira goizeko 10:00 eta Eusko Jaurlaritza arteko ibilbide egin dute. Gasteizko errepideak moztu dituzte protesta zaratatsuak sortuz eta sektorea indargabetzen doala salatzeko. Bertan manifestu bat irakurri dute eta Gasteizeko gobernuari beraien eskariak egin dizkiete. Nik uste dut Europa mailan mugimendu gogorra eduki dugula. Eta, nabaritu dugu, guk hemen Euskal Herri mailan eta estatu mailan mugitu egin behar genula. Bestela, ikusten dugula nekazari eta abeltzain gutxiago egongo garela eta gaudela. Eta horrela gauden moduan ezin dugu segitu. Nekazariak egoera prekario larrian aurkitu dira. Eta azken astetan, Europako beste hainbat lekutan ere protestak egon dira. Oraingo honetan, Euskal Herrira iritsi da eginkizun hau. Astelehenean protestari hasiera emanez. Adierazi dutenez, ekoizteko baldintza egokiak ez badute lortzen, Arabako nekazariek ezingo die eutsi beraien produktuei. Europa osoan egindako eskaerarekin bat egiten dute Arabako nekazariek ere, burokraziari aurka eginez, hau malgutzea da beraien nahia. Esan dutenez, beste eginkizunetako bat nekazari berriei lurra lortzeko modua eskaintzea da, baita gizartari lehen sektoreak duen garrantzia azaleratzea. UAGA sindikatuak adierazi duen bezala, arrakastatsua izan da protesta, eragin handia izan du gizartean eta erantzun bikaina izan du herriak. Arratsaldean, Jundizko industrialdean supermerkatuen kontrako protestari ekingo diote. Langileen aldarriei helduz, Tubisa Gasteizeko autobus konpainia eta enpresa batzordaren zuzendaritza bihar bilduko dira. Larunbat honetatik aurrera deitutako greba mugagabea bertan bera uzteko akordioa lortzeko. Langileek 2023ko abenduan hasi zituzten mobilizazioak eta gaurkoan kotxe karabana egin dute. Tubisako langileek kotxe karabana bat egin dute gaurkoan, Gasteizko kaleetatik barrena zerbitzu eta lan baldintza duin batzuk aldarrikatzen dituzte. Bihar, zuzendaritzarekin bilera berri bat izango dute. Aurrera pausorik ematen ez badira, larun batean hastekoa den greba mugagabea mantenduko dute. Enpresagintzan, ANEL Nafarroako ekonomia soziala garatzen duten enpresen elkarteak 96 enpresa berri sortzen lagundu zuen iaz. ANELek, ekonomia sozialaren arloan lan egiten duen enpresari elkarteak, 2023 urtean bere laguntzarekin sortuak izan diren enpresa eta mikrokooperatibak aurkeztu ditu. Ekonomia sozialeko arloko enpresek Nafarroako barne produktuaren 10% suposatzen dute gaur egun, eta 220 langile berriri lana eman diote 2023 urtean. Aurreko urtearekin alderatuz, 120ko hazkundea egonda enpresa eta mikrokooperatiba kopuruan. ANELeko lehendakari den Ignacio Ugaldek azpimarratu nahi izan du, guzti honen zentroa kooperatibako bazkideak direla. Yo siempre suelo decir que hay una historia de vida detrás. Sacrificios, decisiones personales, profesionales, familiares, que cambian el sentido de la vida, que es una apuesta. Joan den urtean, 96 enpresa sortu ziren ANELen laguntzarekin, eta Ignacio Ugalderen hitzetan, hurrengo urterako zifra horiek gainditzea espero dute. Sortutako proiektu horiek ezagutzeko parada ere izan da aurkezpenean. Ander eta Aitor Lanaz dira Klipat Estudioaren sortzaileak. Klipat Estudio sortu dugu, produktora audiovisuala, bai gure balorean jartzen duguna gure enpresa batez ere da making-ofak egiten ditugula, bai enpresa, bai serie eta pelikula plataforma diferentetan botatzen dena, Amazon, Netflix, Movistar Plus. Iragarri nahi izan dute ere, Nafarroak 2026 urtetik aurrera, ANEL eta Nafarroako gobernuaren arteko elkarlanarekin, gizarte ekonomiako lehen negozio eskola europarra izanen duela.
Kultura berrietan Mondragon Unibertsitateko Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultateak antolatzen duen Euskal Film laburren jaialdia da UE Zinema. 17. edizioa izan dute aurtengoa. Ikusi. Mondragon Unibertsitateko Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultateak UESik 2008 urtean antolatu zuen UE Zinema Euskal Film laburren jaialdiaren lehen edizioa. Jaialdi hau besteengatik bereizten duen ezaugarri nagusienetako bat urtero ikasle talde berri batek jaialdiaren antolakuntzan parte hartzen duela izanik. Aretxabaletako Arkupe aretoa Euskal Herriko zinemagilez bete ondoren arratsaldeko 3 ekin zioten egitarauari, 2 atsedenen bidez 3 satitan banaturiko sail ofizialeko proiekzioekin. Iluntzeko 7:30 hasi zen guztiek espero zuten unea, sari banaketa. Aurtengo edizioaren UE Zinema sariko irabazlea Itziar Limans Ziminoa izan da antolatzaileek adierazi dutenez maila altua izan duen edizioa. Beste urte batez jaialdia Euskal Herriko zinemagilei esker aurrera atera ahal izan dute, hain zuzen ere ikasle eta bideoklip saiez gozatu ondoren sail ofizialarekin eman diote amaiera jaialdiari. Jaialdia posible egin duten babesletako batzuk pozik agertu dira UE Zinemaren hurrengo edizioari begira. Azken berri honekin amaiera emango diogu Zazpiretako buletinari, hauek izan dira momentuz jaso ditugun albisteak, hala ere badakizue informazio gehiagorako sartu amaika.eus atarian. Moonshine webgunen janari azkarra bestearekin utzeko zaituztegu. Ongi izan.